Karrozeria erdi mailako zikloa. Zer ikasiko dut ziklo honetan? Ibilgailuen konponketa lanak egiten eta osagarrien muntaia eta transformazioak egiten. Horretarako, ibilgailuen egitura deformazioen diagnosia egiten eta karrozeria bankadan deformazioak konpontzen ikasiko dut. Plano eta krokisak interpretatzen eta piezak mekanizatzen. Elementu metalikoen eta sintetikoen deformazioak konpontzen. Ibilgailuaren elementu finkoak soldatzeko teknikak. Esekidura, direkzioa, galga, argiteria eta ixtea bezalako ibilgailuen elementu mugigarriak ordezkatzen eta konpontzen. Ibilgailuen gainazalak prestatzen, babesten eta berdintzen. Ibilgailuak pintatzen, pintura akatsak zuzentzen eta ibilgailuak errotulatzen. Zer izango naiz zikloa bukatzean? Karrozeriako teknikaria. Non lan egin dezaket? Ibilgailu edo makineriaren txapista konpontzaile modura, beiren instalatzailea eta osagarrien muntatzaileen modura, edota makineria eta automobilen pintatzaileen modura, karrozerietan, ibilgailu fabrikatzaile enpresetan, makineria osagaien pintaketan, galdaragintza tailerretan, eta abar. Ikasten jarraitu nahi badut, garraio eta ibilgailuen mantentze lanen familiako goi mailako ziklo bat egin dezaket. Hala nola, automozioko goi mailako zikloa.